ari garen gaur santu honetan, eta beraren etorrera aintzatsuaren zain erne gaudelarik, hasieratik eta historian barna Jaungoikoak gure alde egin duena entzutera goaz. Liburu santuek diotenari adi egonez. Otoitz egin dezagun mundua sortzean hasi eta Kristogan Jaungoikoan burutu duen salbamen ekintza gizadi osora zabaldezan. Eta berri ona herri guztiei helaraziz. Guztiek parte har dezaten Kristoren garaipenarekin. Gora bihotzak eskerrak Jaungoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bihotzez eta gogoz oiuka goratzea, Jaungoiko ikusezin aita alguztiduna, eta haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Beronek ordaindu baitio gure ordez, aita beti erekoari adanen zorra, eta bere odol santu askendu digu, aintzinako pekatuaren zigorra. Posaren posez, asko jaiak ditugu, jai honetan eskaintzen da, egiazko bildotxa, bere odolaz fededunen etxetako ateak, sagaratzen dituena.
Gau honetan jauna, atera zenituen zuk Egiptotik Israel darrak, gure guraso zarrak, eta itxaso gorrian zehar, oinik busti gabe lehorrez eraman. Hauxe da izan ere harako gaua, zutabe antzeko laino argitzu baten dizdirak, pekatuaren ilunpeak usatu zituena. Hauxe da bai gaua, lur zabalean Kristogan sinisten dutenek, lurreko makurkeria eta pekatuen ilunpetatik atera, graziara bihurtu eta santutasunera erakartzen dituen gaua. Hauxe da gaua, Kristo heriotzaren kateak hautzirik, hilen artetik garaile atera zenekoa. Bai harrigarria zure guganako errukia, bai neurri gabea zure maitasun xamurra, zerbitzaria erosteko, semea ematea. Beharrezkoa benetan Adanen pekatua, Kristoren heriotzaz barkatua, hau erruz orionekoa, horrelako erosle bikaina lortu diguna. Hau gau santua, gaiztakeriak usatu, eta hobenek barkatzen dituena, eroriei errugabetasuna, eta minduei poza ekartzen diena. Hau bai benetan gauz oriontzua, zerua lurrarekin, gizona jainkoarekin, bat egiten denekoa. Gau pozgarri honetan, arezazu aita honorrek, arratzeko gorezpen opari hau, Eliza santuak egiten baituzu, bere zerbitzarien eskuz, argizari honen eskaintza ederrean. Zure izenaren aintzarako, bedenkatu dugun argizari honek jauna, pizturik iraun dezala,
gau honetako iluna urratzeko. Eta zuretzatu zaigozo bihurturik, izarren argiarekin elkar dadila. Pizturik aurki dezala goizeko izarrak, iluntzerik ezagutzen ez duen artizarrak. Zure seme Jesukristo gure jaunak, hilen artetik pizturik, gizadia bere pakearen dizdiraz arkitu zuenak. Errege bizi baita, errege bizi baita, gizaldietan. Pozaren pozez, gainezka daukat gogoa, salbatzaile dut jaungoikoa. Orain zenide maiteok, irakurgaiak argituko dute gure bizia, eseriko gara eta itzaldu ditzazkezue zuen kandelak. Erderaz. Lectura del libro de Isaías. Esto dice el Señor: sedientos todos, acudid por agua. Venid también los que no tenéis dinero. Comprad trigo y comed, venid y comprad. Sin dinero y de balde, vino y leche. ¿Por qué gastar dinero en lo que no alimenta y el salario en lo que no da hartura? Escuchadme atentos y comeréis bien, saborearéis platos sustanciosos. Inclinad vuestro oído, venid a mí, escuchadme y viviréis. Sellaré con vosotros una alianza perpetua, las misericordias firmes hechas a David. Lo hice mi testigo para los pueblos, guía y soberano de naciones. Tú llamarás a un pueblo desconocido, un pueblo que no te conocía correrá hacia ti, porque el Señor tu Dios, el Santo de Israel, se glorifica. Buscad al Señor mientras se deja encontrar, invocadlo mientras se acerca. Que el malvado abandone su camino y el malhechor sus planes. Que se convierta al Señor y Él tendrá piedad, a nuestro Dios que es rico en perdón. Porque mis planes no son vuestros planes, vuestros caminos no son mis caminos, oráculo del Señor. Cuánto dista el cielo de la tierra, así distan mis caminos de los vuestros y mis planes de vuestros planes. Cómo bajan la lluvia y la nieve desde el cielo, y no vuelven allá después de empapar la tierra, de fecundarla y hacerla germinar, para que dé semilla al sembrador y pan al que come. Así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que cumplirá mi deseo y llevará a cabo mi encargo. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna
Ene anima goretzazu jauna, guztiz haundi zaitut jauna, ene jainkoa. Haundi eta eder zaude jantzia, ez talki duzu argia. Zure arnatza bidalgu gara, talorra zala berritu jauna. Zure arnatza bidalgu gara, talorra zala berritu jauna. Ezarri duzu lurra bere orpoetan, ez da kolokatuko menderen mendetan. Itzazoz bildu duzu soineko gizan, mendi gainean kokatu ziren urak. Zure arnatza bidalgu gara, talorra zala berritu jauna. Zure arnatza bidalgu gara, talorra zala berritu jauna. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, bataioaz Kristo Jesusekin bat egin dugunok, haren heriotzarekin egin dugu bat. Bataioaren bitartez, harekin heriotzan obiratuak izan gara. Aitaren aintzaz, Kristo hilen artetik piztu zen bezala, guk ere bizi berria bizi dezagun. Izan ere, haren bezalako heriotzan, hari itxatziak izan bagara, alaxe izango gara haren bezalako piztueran ere. Badakigu lehenengo gure izaera, Kristorekin gurutziltzatua izan dela. Pekatuzko gure izaera hori ezerestua geldizedin, eta aurrerantzean pekatuaren esklabo izan ez gintezen. Izan ere, norbait hiltzen denean, pekatutik aske gelditzen da. Beraz, Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere harekin biziko garela. Badakigu Kristo hilen artetik piztuz gero ez dela berriro hilko. Herioak ez du gehiago aginterikarengan. Haren hiltzea pekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baizen, eta haren bizitzea jainkoarentzat bizitzea da. Berdin zuek ere, hartu kontuan pekatuarentzat hilik zaudetela, eta jainkoarentzat bizirik Kristo Jesusengan. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Egin dezagun otoitz. Jainkol guztidun betierekoa, munduaren itxaropen bakarra, profeten ahoz aldez aurretik erakutsi dituzu orain betetzen diren misterioak, piztu zure herriaren asmo onak, zeure graziari gabe, fededunak ez bai dezake onbidean aurrera egin. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Testamentu zaharretik, salbamen historiaren zenbat aldiz ezagutu ondoren, orain, testamentu berrira igarotzean, kanta dezagun pozez gloria.
beti jauna, eskerrak zori aita, zeroetako errege, jaiko algustiduna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Jainko aitaren seme, munduko salbatzaile, zeroetan zaudena, erruki jauna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Zobakarrik santua, zobakarrik jauna, Espiritu Santoarekin, jaiko argitan, amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, gau santu hau Kristo hilen artetik piztuaren dizdira argitzen duzu. Gorde ezazu zeure Elizako seme alabetan, zeuk emandako seme alaben bihotza. Gorputzari berriztaturik, bete-betean zeure zerbitzari izan gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Iritsi da, gau honetako mezua hotz egiteko garaia. Jesus piztu da. Hau da, historia osoa berritzen duen egia. Guztiontzat bizitza dakarren mezua da. Horregatik, aleluia bestuko dugu. Lehenengo apaisa bakarrik kantatuko du eta gero guztiok errepikatuko dugu. Aleluya, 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 aleluya. Haren maitasuna betiko jabaita. Israel etxeak hau ezan beza, haren maitasuna betiko. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zurekin, Eta zuren espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liborotik. Aintzat hori jauna. El primer día de la semana, de madrugada, las mujeres fueron al sepulcro llevando los aromas que habían preparado. Encontraron corrida la piedra del sepulcro y entrando, no encontraron el cuerpo de Jesús. Mientras estaban desconcertadas por eso,
se les presentaron 2 hombres con vestidos refulgentes. Ellas quedaron despavoridas y con las caras mirando al suelo, y ellos les dijeron: ¿por qué buscáis entre los muertos al que vive? No está aquí, ha resucitado. Recordad cómo os habló estando todavía en Galilea, cuando dijo que el Hijo del Hombre tiene que ser entregado en manos de los hombres pecadores, ser crucificado y al tercer día resucitar. Y recordaron sus palabras. Habiendo vuelto del sepulcro, anunciaron todo esto a los 11 y a todos los demás. Eran María la Magdalena, Juana y María la de Santiago. También las demás que estaban con ellas. Contaban esto mismo a los apóstoles. Ellos lo tomaron por un delirio y no las creyeron. Pedro, sin embargo, se levantó y fue corriendo al sepulcro. Asomándose, ve solo los lienzos y se volvió a su casa, admirándose de lo sucedido. Jauna kesana, Eskerrak zori jauna. zeinen bila zabiltzate? ¿A quién estáis buscando? Bizi da? Vive. Gaur hoxe ospatzen dugu liturgi eder eta sakon honetan. Jesus piztu dala. Eta Jesusen piztuera gure bizitza ikutzen du osoik. Jesusen piztuera ez da bere piztuera bakarrik. Gure piztuera ere bai. Gu jaio geanak, hil direnak, eta jaiotzeko daudenak, Jesusen piztueran piztu dira. Piztuko gara, eta baita ere, oraindik gure artean ez daudenak, piztuko dira baita ere. Eta hori da gaur ospatzen dugun misteriorik haundiena. Nos enfrentamos al misterio más grande que el ser humano se puede encontrar. La resurrección, la vida eterna. Es un misterio porque las capacidades mentales de la persona no llegan. Porque no es un misterio humano. Estamos en la realidad del misterio divino. Lo que luego acontece después de que nosotros seamos puramente espíritus, almas, y dejemos nuestro cuerpo aquí. Estamos llamados a vivir esa resurrección que hoy Jesucristo nos hace partícipe en ellas. Entramos en un templo en oscuro, encendemos una vela del cirio pascual, de la cual luego la apagamos porque las lecturas tanto del Antiguo como del Nuevo Testamento y como culmen el Evangelio dan testimonio de esa luz que hemos tenido en nuestras manos. Pasamos de esa luz en las manos a que con las lecturas se nos ilumine la profundidad de nuestra alma. Ahora, recibiendo el mensaje de Jesucristo en el Evangelio, con el Gloria se enciende toda la parroquia, dando así a entender que toda la creación, seres espirituales corporales como somos nosotros, y todos los seres espirituales, ángeles, arcángeles, cantan sin cesar la gloria de Dios.
Hoy le pedimos al Señor que en esa gloria que hoy hemos empezado a cantar, cantemos eternamente junto a Dios. Horixe da gure bizia, Aingeruekin batera, jangoikoaren aintza abestea, jangoikoaren aurrean bizitzea, jangoikoaren piztueraz bizitzea. Gaurko liturgia honetatik aurrera, zenide maiteok, gure jangoikoari eskatzen diogu, lagun gaitzan piztuera horretan bizitzen. Jesusen piztuerak eragin handia izan dezala geure bizitzan. Eta gu ere, gaurtik aurrera, gure bizia eraldatuta bizi gaitezela. Eraldatzen duen horrek, Jesusen piztuera da. Jesusen bizia. Azken finean, Jesusek gutako bakoitzari digun maitasuna. Garizumaldi osoan eta bereziki adiskide sakramentu ospatzean, orain Pasko Gau Santu honetan egingo duguna egin ahal izateko prestatu gara. Pekatuari uko egiten diogula, oiukatu eta sinisten dugula. Hau da, Jesusi jarraitu nahi diogula aitortzeko. Horixe da, San Paulok esan digun bezala, Jesusekin hiltzea berarekin bizitzeko. Ez diezaigula ezer ere atzera eragin. Ez diezaigula ezerk itzali geure baitan dugun Kristo piztuaren argia. Ez diezaigula ezerk zikindu bataiatzean hartu genuen jantziaren zuria. Ez diezaigula zenideok ezerk ere kendu Pasko Gau Santu honetako poza. Eta gure kristau jokaera, leial eta zintzoak, lagunde zaiela denei jainkoak gure alde egin duena ikusten eta horregaitik jainkoa goresten. Jauna erruki zakizkigu, Jauna erruki zakizkigu, Kristo erruki zakizkigu. Kristo erruki zakizkigu, Jauna erruki zakizkigu. Jauna erruki zakizkigu, Jangoikoaren ama Maria Santua. Mikel Santua. Otoz gure alde, Jangoikoaren aingeru Santua. otoiz gure alde, Joan bataiatzaile Santua. otoiz gure alde, Jose Santua. otoiz gure alde, Pedro eta Paulo, Andres eta Joan apostolo Santua. otoiz gure alde, Maria Magdalena Santua. otoiz gure alde, Esteban Santua. otoiz gure alde, Antioquiako Ignacio eta Lorenzo Santua. otoiz gure alde, Perpetua Felicitas eta Inés Santua. otoiz gure alde, Gregorio
Agustin eta Atanasio santuak, Otoiz gure alde, Basilio, Martin eta Benito santuak, Otoiz gure alde, Francisco eta Domingo santuak, Otoiz gure alde, Telmo santuak, Otoiz gure alde, Juan Maria Vianney santuak, Otoiz gure alde, Sienako Catalina eta Javilako Teresa santuak, Otoiz gure alde, Armentiako Prudentzio santuak, Otoiz gure alde, Valentin Berriochoa santuak, Otoiz gure alde, Loyolako Ignacio eta Xavierko Francisco santuak, Otoiz gure alde, Candida Maria Jesusena santuak, Otoiz gure alde, Igokundeko Martin, Domingo Erkizia eta Miguela Ozaraza santuak, Otoiz gure alde, Jainkoaren santu guztiak, Otoiz gure alde. Pediremos ahora a Dios que nos libre del pecado y de todos los males. Contestaremos Gorde Gaitzatzu jauna. Zakizkigu aldeko, Gorde gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, Gorde gaitzazu jauna, pekatu guztietatik, Gorde gaitzazu jauna, betiko eriotzatik, Gorde gaitzazu jauna, zure gizon egiteagatik, Gorde gaitzazu jauna, zure eriotza eta piztueragatik, Gorde gaitzazu jauna, Espiritu Santuaren etorreragatik, Gorde gaitzazu jauna. Finalmente, pediremos a Cristo por todos nosotros y contestaremos Entzun eiguzu jauna. guri pekatarioi, Entzun eiguzu jauna, Jesus jainko biziaren seme, Entzun eiguzu jauna, Kristo entzun iezaguzu, Kristo entzun iezaguzu, Kristo adi ezaguzu, Kristo adi ezaguzu. Jainkoal guztidun betierekoa, ager zaite zindartxu, zeure erruki handiaren sakramentu honetan, bidal ezazu zeure seme ordeko egin gaituen espiritua, bataio iturri honetatik jaioko diren zeure seme alabetara. Geure egin zapalez egingo dugunak, zeure graziaren indarrez, fruitu ugaria ekar dezan.
Jesukristo gure jaunaren bitartez. Orain, apaisak ur berria bedinkatu eta zagaratuko du. Ur horretan zehar igaro ginen gu ilunpetatik, pekatutik, argitara, hau da, santutasunera. Horixe izan zen gure Paskua eta Jesusen Paskuan parte hartzea. Oi Jainko, gauza harrigarriak egiten dituzu. Sakramentuetan zeure indar eskutuaz, eta era eskotako erabili izan duzu gura, bataioko grazia guri adierazteko. Oi Jainko, munduaren hasieratik zeure espiritua bazebilen ur gainean. Ordutik hartzezan urak santutzeko indarra. Oi Jainko, uholde handiko uren bidez erakutsi zenigun, bizi berria ematen digun bataioa bera izango zela, bekatuaren bukaera eta izaera berriaren hasiera. Oi Jainko, Abrahamen ondorengoak itsaso gorrian zehar, oinik busti gabe eraman zenituen, faraoiaren menpetik ateratako herria, bataiotuaren familiaren irudi izan zedin. Oi Jainko, Juanek zeure semea Jordan ibaian bataiatu zuenean, Espiritu Santuaz gantzutu zenuen. Gurutzean zegoela ura eta odola isuri zituen bere saietxetik. Eta piztu ondoren, hau agindu zien bere ikaslei. Zoazte eta egin herri guztiak nire ikasle, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Begira orain zeure elizari, eta ireki ezaizkiozu bataioko iturria. Arbeza, urronek Espiritu Santuaren gandik, zure seme bakarraren grazia. Gizakia zure irudiko egina, bataioko sakramentuaren bidez, izaera zarreko kutsu guztietatik garbituta, uraren eta Espiritu Santuaren gandik biziera berrira jaio dadin. Jetxi daidin jauna, zeure semearen bidez, urronetara Espiritu Santuaren indarra. Bataioan Kristorekin hil eta uiratuak, arekin piztu daitezen bizirako. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Nire maiteok, Pasko misterioaren bidez, Kristorekin hil eta obiratuak izan gara. Berarekin bizi berrian bizi gaitezen. Horregaitik, Garizumoko okinaldiari azkena ematerakoan, berri ditzagun bataio santuan agindutakoak. Pekatu bidei uko eginez, Eliza Santo Katolikoaren jarraitzaile izango garela hitz eman dezagun. ¿Creéis en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra? Sinisten dut jauna, sinisten. ¿Creéis en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que nació de Santa María Virgen, murió, fue sepultado, resucitó de entre los muertos y está sentado a la derecha del Padre? ¿Creéis en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne y en la vida eterna? Bataioko uretatik igaro eta Kristorekin betiko piztu ginela gogoratuz, urbedeinkatuz zirkratuko gaitu apaisak. Bitartean, un solo señor abestia abestuko dugu. Un solo Señor,
la paz. Cantamos y proclamamos un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo, un solo Dios y Padre, llamados a formar un solo cuerpo en un mismo espíritu. Cantamos y proclamamos Un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo, un solo Dios y Padre. Jaunaren piztuera santu eta bizi emailaren posez, geure gogo bihotzak eraberriturik, egin dezaizkiogun otoitz jaunari. Por la Iglesia, para que se renueve sin cesar y anuncie la vida nueva de Cristo resucitado. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Por todos los bautizados, para que vivan siempre de acuerdo con la fe que les ha sido dada. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Por la humanidad que sufre, para que Jesús resucitado encienda en ella la esperanza de la liberación de todo mal. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Por la paz en el mundo, entre todas las personas y entre todos los pueblos. Y hoy lo pedimos de una forma especial por Palestina e Israel, la tierra que fue testigo de las maravillas de Dios. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Por todos nosotros, para que la participación en esta Eucaristía, en la que celebramos la Pascua, nos ayude a encontrarnos con Cristo resucitado y resucitemos a una vida nueva. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Jesukristo gure jauna, zeruan goretzen zaituzte aingeru eta santuek, eta lurrean goresten zaitu eta adoratzen zeure elizak. Zure piztueraren egun honetan eskatzen dizugu, entzun ditzazula geure otoitzak, eta zabal dezazula zeure errukia, zure piztueran itxaropena jartzen duten herri honengan. Errege bizibeizera, ileskor eta intxatxu gizaldi eta gizaldietan,
itxaso lurrak, oiuka desan, biziaren kanta, gure bizi berria, gaur bizu baita. Bizi zaigu gizona, bizi herria, denera zabaldo da, bizi berria. Oiuka dezagun, biziaren kanta, gure bizi berria, gaur Kristu baita. Paskoaren arnazaz pizten da dena, jaio berritzen amet ta itxaropena. Oiuka dezagun, biziaren kanta, gure bizi berria, gaur Kristu baita. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, eskaintza honekin batean, zeure herriaren otoitzak, Pasko misterioetan hasi duguna, zeure indarraz betiko bizirako sendagarri izan dakigun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun horri beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izen den gau aldi honetan. Bera da munduko bekatua kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz geure eriotza ezereztu eta bere piztueraz geure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingerue guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeure aintzaren gorezpena kantatzen.
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Hartzazu eta jan guztiok kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazu eta edan guztiok kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue gau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Zure gurutzea bizuera, duaren salbatzaren zeana, salbagaitzazu, Jesus jauna. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación. Y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzitzagu, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin bategan. Ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, beldor gabe kanta dezagun. gure aita Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala horrean
Zabaltzen direko ezkero, ezkaitza zotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zorinaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue, pakea alkarri. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi, senyor, zure etxean zaitz. Baina ez bat, eta zabat.
zentzugabeak, zein epela zuen bihotza, zein epela. Gurekin egon, gurekin barna, dezagun orain hitz egin. Perdonak ama, inun inuna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Isur ezaguzu jauna, zeure maitasun espiritua, Pasko sakramentuez haze gaituzunok, zeure maitasunean bat egin gaitzazun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxo pare bat, dakizuen bezala eta urtero egiten dugun bezala, orain eskolan txikian, mokau bat edo zerbait jateko edukiko dugu. Gonbidatuta zaudete denok. Tendremos al finalizar esta celebración en la escuela chiquilla algo para picar y para festejar aquello que hemos celebrado. Baitare esan bihar igandea resurrexita amen parrokian izango dala goizeko 11:04 gutxita. Mañana el Resurrexit será a las 11:45 aquí, en la parroquia. Bedeinkapena jasotzen dugu. Jauna zuekin, Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, Pasko jai honetan, eta zaindu erruki handiz, bekatu bide guztietan, bere semearen piztueraz bizi berritu zaituzten jainkoak, eman dezaizula betiko biziaren zaria, Kristori maitasun bidean jarraituz, beraren lagun izan zaiteztela piztueran ere, eta bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren, zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Ezkerra jagoikoari, Aleluia, Zero lorren erregina,
Jesus jauna,